Anbotoren 500. alea naiz. Zabaldu atea. Heldu naiz azkenean. Denak zain izango ditut bulegoan. Nik ezagutzen dut Anbotoko lantaldea, baina zuek agian ez. Aurkezpenak egingo ditut orduan, eta ea baten batek berba batzuk ere esaten dituen, ezta? Ea ba, publizista prestuak ditugu hemen. Esan Kaixo, Itxaso Altuna. Eta hemen Goreti Alonso. Hementxe dugu banaketako arduraduna Miren Abasolo. Eta ondoan, Itziar Belar, administrazio burua eta taldeko veteranoena. Ni pentsetan dut proiektua zesanetik ona asko profesional dudala kontue. Eta, ez dakit, aztekari militantzia bastante gehiago lan egiten zen erazen, baina oinean boton iruditzate elkarte enpresa bihurtu dela eta profesionala begarala eta Durangaldien referentzia oso importantia dela Anboto aztekarize eta komunikabide bera. Erredakziora goaz orain kazetarien gana. Hementxe dago Itxaso Esteban. Aitziber Basauri, webgunearen arduraduna. Joseba Derteano. Amaia Ugalde. Eta Markel Onaindia. Markel, zer moduz Anboton lanean? Kazetarizok hainbat gauza eitera ohitute gauz, ez? Idatzi ginke manifestazio baten inguruen, edo idatzi ginke sekzio edo atal berezi baten inguruen, ez? Eta nire adiez tokotagate ertasun gida hitzen den atal bat idaztia. Eta, banako esango leuke, ez? Ni edertasun gidan inguruen idazten egotie. Baina, hori tokotan jaku eta ikasteko balizio dau. Eta baten, ia paindegi batera jo nintzen, eta, hangen gemitzen prisaka, da zela nein, da testu irakurri, eta, zausten ia paintzaiek, Markel, jarri hemen, da bizarrapu bat moztuko zut, eta bitartin irakurri, eta, momentu kuriosu izan zen, baina, horretarako balizio dau. Maketatzailea Ainhoa Arizmendiarrieta eta nire testuak zuzendu eta orrazten dituena Goiatze Txeita, gure azken fitxaketa. Zer modu zabiltzan Anboton? Egitze esan nik lehen Anboto askoz gehiago irakurtzen eban, barikoetan jasotzen eban eta irakurritzen eban. Oin ja ikusteot eta ikusi itxeot, pasa itxeot eta jazta. Eta lehen igual akatsak eta ikusten ebasan eta konturatzen ditzen, eta oin, ni nauen esamen igual ez du azorren beste ikusten, beste batzuk ikusiko da ez gehiago. Bulego bat gelditzen zaigu, zuzendariarena. Jone, zelan bizi duzue 500. alea eta orokorrean Anbotoko lana? Anboto gauza asko da niretzako, ez? Anboto ez da bakarrik lantalde, Anboto da gure inguruan dagoen jente guztia, eta erasen sasoian baten batek ere jaben hasi horri esker eta bidean egon dien hainbat lagunien esker gu hemen gauz, ez? Anboto ez da 12 personako lantalde bat askoz gehiago da Durangaldean, ez? Eta egia esan, honetan egunetan, 500. aleko ekitaldiak prestatzerakoan, eraz zaharrak begiratzen ibili gara, Anboto zaharrak begiratzen bai, eta konturatu gara, orrialde horretan danetan gure eskualdeko historia dagoela, ez? Gure inguruko jentea oindala 20 urte erasen agertzen da, jente bat mantentzen da erasen hauen Anboton bai, eta hori be eskertzekoa da, ez? Anboton inguruan egondan hori jente guzti hori, oin 500. aliko ekitaldi honetan plateruenean egongo dana bai, hainbaten, ez? Beraz, eskerrik asko danoi, hona etortzearren, eta gure moduan ilusioz bizitzearen 500. alea. Aurrera egin dezagun beraz, beste 500 ale osasunagaz bete ditzagun. Denok alkarregaz, zu zarelako Anboto, 500 bider zu. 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 500 bider zu.
Bosteun biderzu. Bosteun biderzu. Bosteun biderzu. Bosteun biderzu. Bosteun biderzu. Bosteun biderzu.